amaitu dugu gaurko saioa, goren euren agurrak, txalo bero bat, 6 bertsolari eta euren agur banarekin izan gaituzten. Balu balitz ta balira iritsi da despedida, agur entzule ta biba. Naiz ta garaiak aldatzen diren, fedeak aldatzen dira, geratu gabe begira hartzea iniziatiba, elkartasuna hori da. Argazki horren barruan dagon umetxoa, zeinen ederra bere irriparretxoa. Naiz desertuan gauza gutxi den bertsoa, guk pozik jarri dugu geure aletxoa. Saharak ere erreferendum bat pendiente dauka ezen, gatazka honen atzean daude, bi errege eta 5 izen. Sahara hurra aldarrikatzen, segiko utzi zieten ondarrarekin, konformatu ez daitezen. Naizta kontentu etortzen naizen andoa indarren aurrera, eskerrik asko ematearen gisa ontako aukera. Saio hau egin behar ez balitz, nere ustetan hobe da, baina Saharak behar bagaitu berriz etorriko gara. Basamortuan gazteludenak izaten dira airearenak, baina lur pixkat ematen die zuen denen ekimenak, zuen denen ekimenak. First dates horretan ipini naute, eta nolako problemak deskartatuta gehienak, bertso saioak dira niretzat zitarikan politenak, zitarikan politenak. Itzez bihurtu dugu asmoa alegin, elkartasuna irri bilakatu zedin,
Mil esker denoi eta segi berdin, egin behar dezuena irriparrez egin.